Liburuak maite ditugunon gotorlekua da Durangoko azoka. Nire lehenengo aldia da hemen, editore gisa. Ez nuke ogibide honen inguruan ideia erromantiko bat sortu nahi, baina zoragarria izaten ari da. Covidaren eta euri zaparradaren gainetik, euskal literatura bizirik dagoela erakutsi duzue, irakurleok. Zuen bihotz taupadak bizkortzen entzuten ditut estanera gerturatzen zaretenean. Zer duzu gustoko? Misterioa, amodiozko historio bat, fantasia. Zuen postasunak asebetetzen nau. Zuen aurpegia ikusteak liburua edo liburuak eskuetan hartzen dituzuenean pozten nau. Literatura sendagarria izan daitekeela erakutsi dit Durangoko azokak. Eta euskal literatura bultzatu eta babestu behar dugula ezinbestean. Literaturari zor diogu lagunok.